bizita gidatua izan da San Migueletik, Arnoateaino, eta tarte horretan daure Antxinako harrixak ikustera. Batez be, korta harrixak, edo austa harrixak, tarte horretan geratzen dianak. Urkaregin, bi probintzien arteko mugarria dago, konserbatzen da gaur egunean, baina baita ere arbitrio etxiak egon ziren. Bizkaikoak foralak zituzten, Gipuzkoakoak mikeleteak. Probintzi batetik bestera pasatzeko, zergak ordaindu behar zituzten. Baina garai batien ere, 19. mendean bakoitza bere eskola izan zuen. Eta auzo, bai Etxebarri aldeko baserritarrak eta bai Aiaztia ingurukoak, bertara etortzen ziren eskola. Aparte, Aiaztia Samile bere eskola ere bazuen. Lehenengo ikusi du kortatxikiko kortakuak. Kortatxikin dagoen harria 1000 urte ingurukoa da. Eta penagarria da, baina ez dugu errespetatzen. Behar bada ez dugulako ezagutzen, baina behar bada beste interes handiagoa daudelako pinuren esplotazioa, ero zuhaiten esplotazioa eta Kaminoaren azpikaldean zegoen, eta guk jaso eta toki baten jarri dugu, ez zegokion tokian, toki usten dugu seguru baten jarri dugu. Eta berriz esatera noa, 1000 urte baino gehiagoko harria da, harlandua da, bere zirkuluakin, bere orientazioakin, bazter harriak, korta harria dalako, bazter harriak lokalizatzeko. Gero pasau dugu Utsaurtiara. Gero Oñastegira, eta hemen kortan bixetan mantentzen da, ero geratzen da erdiko kortarria, ero austarria. Bere harri landua, eta oso polita ikusteko diena. Eta azkenean amaitu dugu bizita gidatu hau Arnoaten, eta ikusi dugu muga, Elgoibar Mendaro eta Mutrikuko baserri aurrian dagoen muga. Arranoate, gaur egunean Arnoate, dokumento zaharretan eta herria sortu zeneko hirigutunean Arranoate agertzen da. Arnoate, bestea beste, eta azkenengo ia 200 urtetan harrilagatarrak bizi izan ziren. Gaur egunean, jabea Igor Iraolagoitia gure laguntzailea izan dena bizita hau prestatzeko. Baina harrilagatarrak Elgoibartarra zian garai hartan, gaur egunean Arnoate Mendaro da, eta Elgoibarren oso errotuta dago harrilagatarren familia. Gaur egin dugun ibilbidea zan garai bateko erregimen zaharrean bide importantea, bai oinez, bai mandoz, bai astoz eta baiaren artekoa komunikazioa izateko, bai lehengaiak eramateko, Mutriku, Ondarru eta barretik, Markina eta gero Etxebarritik, Elgoibar, Eibar eta barrera. Orduan hau, komunikazio bide garrantzitsua izan da, baiaren eta bi probintzien mugen arteko erlazio harreman hori izateko.